Orduan, normalak, nik hemen normalak alderantziz dekodaz. Hemen ondo daude, eta hemen txarto. Zelan ikus dezaket hau beste modu baten, porque igual se os escapa, porque igual ez nago, gaur nago pizkatxu aldo, ez dut kaferik hartu, eta ez naz konturatzen normala txarto hau zela. Pues me vengo aquí, eta sakatzen dut Face Orientation. Vale, egizu ezuek, zuen aktibatu bi gauza, lehenengo aktibatu hemen Back Face Cooling, vale, hemen baina hau bakarrik, zeozara zino. Bai, baina txekeatzeko egizue orain, txekeatu egiten hemen Back Face Cooling aktibauta, horrela ikusiko dozue, zen iketzen baut Back Face Cooling, dana ikusten da ondo. Baina aktibatzen badozue Back Face Cooling, ikusiko da zer dagoen alderantziz. Eta beste modu bat ikusteko gauzak alderantziz badauzen, sakatzea hemen eta aktibatzea Face Orientation. Gorriz daudenak alderantziz dauz, eta urdinez daudenak ondo dauz. Face Orientation da hemen sakatuta, eta Face Orientation. Rojo por todos lados, kontuz. Vale. Orain erakutzeko dut. Orduan, hori da, behitxu, fijatzen bagara, etortzen bagara ona, behitxu, hauek dira nire elementuaren normalak. Nora dauz normal hauek? Kanporantza, ezta? Kanporantza dauz. Behiratuko dugu gorriz dagoen objektu baten normalak behiratuko ditugu. Hauek, bale? Norantza dauz hauek. Pues aktibatzen dut hemen normal size hau, eta dauz barrurantza. A ver cómo lo podemos ver esto. Igual barruan sartzen, ez? A ver, barruan sartzen igual hobeto ikusiko da? Bai, behitxu barrurantza dauzela, ikusten? Size super totxo dau, ez? Olantxo beto. Ikusten barrurantza dauzela? Ez daude kanporantza, baizik eta barrurantza, es como un cactus invertido. Orduan, egingo duguna da, buelta emon hauei. Hautatzen dugu guztanak, con A, en modo su objeto A, eta moten diogu mes, normal, flip. Flip esan nahi dau, buelta emon, ez? Karta bati, karta joku baten, flip egiten bauzue, karta buelta emon. Pues esto es lo mismo, clac, flip, ya tiras normal, pa fuera. Hartzen dugu beste hau, en modo su objeto. Aurpegi guztiak hartu, mes, normals, flip. Eta nahi baduzue, danak egin aldi berean. Con maius, hartzen duzue maiusekin, danak, modo subobjeto, letra A de Andalucía, hautatzeko dana, mes, normal, flip. Vale? Gertatu leike, nik orain honi danari egitea object, apply all transforms, eta batzuk gorriz agertzea ostabere. Y es porque estábamos en una escala -1, entonces ya estábamos haciendo una liada de puta madre. Orduan, hoberena litzateke txekeatzea birritan, eta gero apply all transforms egitea. A ti no te flipea? A ver, jungonaz. Gertatu leike bebai, vale, demagun, daukazuela horrela. Gertatu leike objektu baten eukitzea alde batzuk kanporantza eta beste alde batzuk barrurantza. Baten batek dekorrela? Ez, gertatu leike, Orduan, zelan egingo dugu hau? Hautatu ditzazkegu banan-banan eta buelta eman, con mes, normal, flip, banan-banan, pero da rolloazo bat. Orduan, erabiliko duguna da, danak hartu, eta mes, normal, recalculate outside, recalculame que está fuera. Klik, eta ja dana egiten dau. Bai? Beitxu, egotekotan baten bat flipeauta, bakarrik aurpegi batzuk, demagun horrela, hartu ditzazkezue hoiek, eta flip emon, aurpegi hoiei. Baina egin beharrean hori, hartuko daz danak, eta egingot, mes, normals, recalculate outside. Rekalkulatu kanpoko parte. Eta ondo egingo dago. Zetako balio dago honek? Pues igual zeuen mailadoa behar du gauza bat normala barrurantza eukitza, por lo que sea, ¿vale? Porque puede darse el caso. Baina ez da oso normala. Bueno, hauek normalen inguruan. Halako bitu hemen.